Errutina jasaio urteko bizitza bakarra gaizitzi nekatua gaudelako betiko modun amestu ello gau ez dela bilege erdikan ez dele kuatea gala Hau ekipo, ongi etorriak Amaikan Per saiora, gaurkoan Leitzan gaude, Oskar zai dugu, kanperbideko kidea, eta hemendikan ikuste ditut ja furgoneta batzuk, beraz, goazen ikustera. Atxaldeon, Oskar! Epa, atxaldeon! Giztana, zer moduz? Ontxe, lan. Ongi, topera zaude. Bai, Eta non gaude? Azaldu guzu pixka bat, zein zaren zu, non gauden, eta zure proiektua. Leitzan gaude, ritxiki baten, eta nire proiektu beti izan du da afizioa, beti furgonetatan eta ibiltzekoa, eta nire afizioa azkenen ofizioa bihurtu. Eta gustora, hola sinitzen, pixkanaka, eta tailer txiki baten eta hori, baina betiko furgonetak indarren, furgoneta dezenteke. Eta duela zema denbora hasi zinen zure afizioa ofizio bihurtzen? O proiektu hau noiz jaiotzen? Proiektu hau dela 17 urte nik lehenbiziko furgoneta inun niretzako, eta geroztik furgoneta hori saldu itenun, eta benefizio pixko bat ateratzen hasi nintzenen, orduan hasi nintzen konturatzen, enpresa bezala funtzionatu nezakela, baina nire aitakin zurgintzan haitzen nintzen, eta orduan nire aita jubilatu zenen, dela 15 bat urte hola, ja kanperbide izatu nun, egin nun. Bale, osea, azapenetan egiten zenun, zuk ensaio error edo proba gixakoak, esan nahiz eta zurgintza ikasketak edo bazen ditun, furgoneta bat egiteko, iturginari izan barra duzu, elektrizista... Azkenen beti autodidakta izan du naiz, eta atrebitu ere bai, ez dakiz esan, baina beti gauza izan da, gero aparte ikasketak bai nik abiez makina herramienta estudiatu nuen, eta gero automozioare bai, eta azkenen nasketa asko, eta horrek asko lagundu dit, eta gero CNS-eko makina bat izateke bai, eta gero beste guzia azkenen fontaneritza oso simplea da. Elektrizitatea nik azkenen koñata dauket, eta azkenen dena laguntza egin, kanperbide... Herri txiki inferno handi honetan, ergar lagun dituzu. Eta azkenen hemen Leitzane beti badaude fontaneroak, badaude mekanikarik badaude, eta orduan azkenen talde txiki bat, artean, eramaten di bat gasoia instalatzeko eta bidez mekanikariari, fontaneroak eta gasa instalazioak eta hori berak zertifikatu dezakealakoz etortzen da bate bat, eta berak egiten dit, eta orduan denan artean lana banatzeu. Ni azkenen nire espezialidadea, esan dezagun, armailuak eta itea da, zurgintzatik egin naizelako. Furgoneta barneko altzaritan, fin-fina da, gero, karo, suposatzen dut azkenen, 17 urtetan zema furgoneta indituzu, osea, urtean oin zemat egiten dituzu. Kontu egaldu eta eunetik gora, ja berreun inguru. Eta bate, dagoeneko prozesu bate estandarizatu eukiko duzu, ez? Ez, gure lana azkenen personalizazioa da, gu dauzkio modelo pila bat, azkenen da bezeroa etortzen denen, bezeroak esaten du bere beharrak zein dien, eta gu horren arabera, moldatu iten. Guk azkenen daukena da, erramenta potente bat daukena da, 3Deko aplikazio bat. Bale. Eta horrekin zeitezu, edo horrek zertan laguntzea izu? Horrek asko laguntzen du, azkenen, ikuspegi realista bat ematen duzu bezeroa. Zuk azkenen egiten duzuna da, zuk erakutsi, ze furgonetan nola geldituko den, lehenbiziko pieza jarri baino lehena, etxe bizitzak eta erosteko antzekoa, eta horren guk egiten duna da, bezeroa etortzen da. Guk apuntatzen ditu, bere beharra guztik, guk galdetzen ditu, asteburutan nola biliko dian. Kanpineta joan behar duen, edo libre bili behar duen, edo nola ez. Orduan guk horren arabera, bateri potenteak eta jartzen ditu. Autonomien beharra. Osagarrik ja hor apuntatu egiten ditu. Eta gero beste aldetik egiten duna da, diseinua aplikatu berak nahi duen bezala. Orduan egiten dugu aplikazio horrekin diseinu batin, furgonetan barrenen, nola geldituko litzeken, dena montatuta. Eta orduan bezeroak ikusten do. Bere ideia fizikoki zelan geratuko den. Fizikoki horrek ikusten do. Orduan hortik aurrea oso horreza da. Orduan askotan jendek honea etortzen den ezaki zer nahi duen. Bai, nozio batzuk baditu, probatu indulako dena delakoa, baina izatez ez beharrak ezagik zeintzuk izango ditu den. Asko heldu dieia, furgoneta txiki guatatik eta hola, eta hori argi daukea, ez, esaten du, okun nahi du hau eta hau, baina beste asko ez, beste asko berri die. Eta orduan tresna honek haientzat gidaritza lan egiterako orduan, ez, edo haiek buruan duten ideia hori ikuste zaten. Orduan esan genezake hori dela zuen proiektuaren balore hori da berezitasuna, ez? Bai, ez dakit.
nik ez dakit bestek nola egiten duen lanak. Guretzako da oso lagungarrie. Tailer txiki bada. Orduan, zuk imaginatu ni enpresa handi bat izango banitz, 10 furgoneta dauzket, esposizio baten, eta hor esat izot, dira, zein gustatzen zaizu dena, eta jazta. Iruden makina euki ordez dagoeneko inak. Erabaki, nahi duzuna, baina guk ez da aukera hori. Orduan guk egiten duna da, herramientaik erabili. Simulazio bat egiten dugu, eta horrekin ja, jendek argi dauke. Aizu, Oskar. Alde honak esan genetzake badiela, bezero handako onura guzti horiek, ez? Hasi eta bukaera bitarteko tratu personalizatu hori. Zuetzat, suposatuta ere, kaltea izango dela, lehen kameratzean komentatzen genuen, ez? Nolabait, zuk bi izpairu furgo aldi berean aurrera ematen bali baituzu, prozesu batzuk bai estandarizatu ditzakezula. Oida. Baina kasu hontan gehienetan, berritik hasi behar duzu, beti berritik. Badaude, batzutan, askotan, haizu bira, ikusi dut zure web horrin baduzuela bat, hau, olakoa nahi dugu, eta jazta, orduan ja eginda dago. Baina askok, guain abidez bikote bat etorri zait, Iruñetik eta hola, eta esan zuen, mira, gu bikote bezala ja nahi ditu hobek separatuta. Komuna atzekalden, ni surfista naiz, eta nik ez du nahi, komuna barrenea sartu barrik eta ondarrakin eta hori nahi dut. Atzeko biateak irik eta komuna hor. Karri du proiektu berri bat, orduan ni joan nintzen etxera, asteburu baten hor, bueltak ematen, eta diseinu bat inion, plano bat inion iruden, eta aurrekontun ja, aurkeztu diat ja, iruden diseinu hori. Badakit ze itxura eukiko duen, baina itxura zaretago zelako erabilgarritasuna, edo ikusten den horren atzean zelako funtzionamentua duten altzari guztiek, edo kondukto guztiek dena delakoa. Eta askotan horrek bai, bera furgoneta bat da, eta zu furgoneta horren barrenen armairuk eta sartzen hastentza. Ikusten duzu, ze forma geldituko zaion eta ze espazio geldituko den, askotan esaten dizu ez to balio. Diseinu honek hau ezin duin, horren aldaketak inbarretuz, horren erramienta oso tarako baliogarria da. Eta hemen biziten torri garela, ikusten dut hor, ateak zabali dituzula, eukiko dugu aukera, prozesua eta bukatutako furgonetan bat ikusteko? Bai, aurrera. Guazen ikustera? Bueno, Oskar, hemen badugu erdi bidean dagoen katxarroa, ez? Bai. Hasi berrik, baina bueno, zerbait ikusten da. Eta zein da zuek kanperizatzeko prozesuan aurreneko urratsa edo egiten duzuen lehenengo urratsa, behin bezeroarekin hitzartua, zeite zue furgonetakin? Hemen ikusten da, azken lehenbiziko egiten dena da isolatu. Isolamentu berezi bat erabiltzen da, kaiflesa da, azkenen da, neopreno bezalako ze bat, termikoa eta akustikoa. Osea, generalen, furgonetero guzik hori erabiltzen. Gero erabili daiteke, erabaki dezakegu... Lodieroa. Gu normalen egiten du zentimetrokoakin hasi, kablea due pasatzeu, eta gero berriz zentimetrokoa jartzeu, kablea due bin arten hartzeko. Bestela kablea guzi dena libre gelditzen die. Zuk azkenen kablea nola lotzen duzu, orduan normalen nola egiten dugu. Eta, bueno, gero urrengo pausoa izaten da generalen, revestimentu da. Paretak eta tapatu, etxue eta zola. Aizu, Oskar, hemen ikusten dut, dautzula plano bat, furgonetan tankera, hau ze da, bezeroi ematei ezuna, edo zuretzako erabilgarria da? Bai, hau da, guk erabiltzen duen paper bada, azkenen guri laguntzeko, furgoneta, persona horrentzako furgoneta nola indar dugun jakiteko. Azkenen denak ezberdin die, orduan guretzako referentzi bada, plano bada, eta guk honekin badakiu zer egin behar dugun furgoneta honetan. Lagungarria da, gero, bezero bakoitzei iruden mohementukin eta erakusten dio azalpen gehiago ematen duna. Bale, hau izango litzateke krokis azkar bat, zuek jakin dezazuen zertan izaten une hortan. Eta ikusi dugun furgoneta hau, bai planan agertzen den hau, bai furgoneta handiak, gran volumen delakoak. Furgoneta txikiak eta lakoak ite dituzue, o gehienetan alakoak? Gehienez gran volumenak ekin nahitzen gau. Generalen bai, izan du ditu gure bai txikimato beste, baina askotan herrikoak eta bertakoak eta hori eskatzen digutelakoz, baina generalen gran volumenak inahitzen. Eta arrazoiren bat badago hori erabakitzen? Komodidadea esan dezagun, azkenen hemen zutik egoten za, eta etza makurtzen, eta orduan bestetan askonen lan gehiago ematen do, armairuak eta enkajatzen eta lan gehiago ematen do, ez da, honekin errezagoa da. Orduan, lana dagoen bitarten, lan arrezena egiten saiatu, ez? Eta hemen altzariak, gero ikusiko dugu, ze kanpoan ikusi dugu hor furgonetaren bate dagoeneko bukatua, altzariak zeite dituzu, barruan prestatu, kanpoan dituzu modulo gixakoa eta barruan sartu, o nola egiten duzu lan zertzu hortan? Lan arrezena da, hemen egon beharren zutika eta ezin jarriz armairua, postura txarren edor montatzen, guk egiten duguna, bi maitxo horietan, armarioa montatu ja bere neurrin, eta gero dena oso sokoa, honea ekarri.
Vale, orduan, kanpoan espazio zabalago baten bazu lasaiago ibiltzeko aukera, eta gero, hemen ja, nola baita esan, ensamblaje lan guzti. Hoi saiatzen, ez da beti alateatzen, askotan bertan inbarra dauzkezo ukitu batzuk edo bertan inbarra die, askotan beste, basan dezagun, bestekin enkuentroa edo elkartu behar duen momentu, parte hortan oso zaila da kalkulatzea, orduan igual akaso hoi, transizio hori, bertan inbarra da. Bino lan zabalena edo kanpoan egiten. Montaje guztik eta hori, gukuan piezak eta ja mozten ditunen, ja azten gaia bere erraje guztik eta jartzen, ja lotzeko sistemak eta dena, giak, kajoiak, bere perfilak eta dena, bertan montatu dena, eta osoan, zapa jarri eta ja lurrera lotu, paretera lotu, eta ja hasi, ja. Eta bezeroakin adibidez, aurrera egiten duzuenean, argazkik edo harremanetan mantentzen duzu beraiekin? Erabat, bezeroa ja erabat dago esan ez, Oskar, bidali argazkik nola din, eta gu pixkenaka. Atzo bidali izkizun eta gaur bidali. Azkenen ilusioa da, zuko 3 urte bat, berak ilusioa daukea, eta kusi nahi duet, azkenen bada, hoi da, ume txikitxo bat izatea bezala, ber nola din, gizo, ez? Hoi denak ikusi nahi duet, eta ilusioa da, eta zergatik ez. Azkenen guk hori daukiu, bertakoa gala. Eta orduan, hoxe da gure... Erramintekin itezuelan, pertsonekin, da jendean ametxekin, ez? Adibide bezala, nik lehenbiziko furgoneta inunez, zuk induzuen kaldera, nola moldatzen zinen fontaneritzan eta hori? Nik egin nuen lehenbiziko furgoneta inun, armairuak eta hori, baina gero fontaneritza eta hori, ez nekin zeinekin in, eta gero paperak egiteare ezin unin, ez nintzen enpresa gara jartan, eta bain zertifikaduk eta mateko eta badauket, baina leheno ez. Eta ordu nik eskatu nion favore bat, hola ni bezalako kanperizadore bat, nomadak Iruñekoa baina utzi zuen, Iban, hori da nire koñatan lagun bat, kuadrilekoa zen, da horren bidez, han sartu nintzen berakin, eta komentatu ginen, izu Iban, bira auto hau indot eta legalizatuko zineke, eta bai, motel, ingo izot. Eta gero, esan nion, izu, eta fontaneritza ingo izo, eta bai, motel. Eta nik hori hartzen dut ejemplu, guain, jendea etortzen denen, ni Iban naiz, eta berak sartu zizun pixka bat edo errestasunak eman zizkizun modu bere, zuk emate izkiozu orain galdezka etortzen diren. Hoxe da nire histori txiki hori, eta bai egia da, eta ni hortaz akordatzen. Eta hori nik jende askok etorri izan du, guen berriro pareja bat etorri zen, honea galdetzea aizu, Ford Transita egiten duzu, eta bai, aizu, Oskar, zurekin egin behar dugu, eta ze bat, eske zu izan duza bakarra, baiezkoa esan diula. Eta zergatik bat, bai, eske Ford Transita nomaien ez du egin nahi. Leheno esaten genuen, leheno komentatzen genuen hori, estandarizatutako prozesuak baldin baituzu aurrera eramatean, zinezko zaizu batean bezero baten berezitasunari erantzun, bino, zuk kapazitate baldin baduzu oitzeko edo, adaptatzeko, orduan onartu ditzakezu alakoak. Eta gutxi gora bera, hau HB, L2 luzerako horiek, edo L3, HB tamainako horiek, zenba denboran egiten dituzu gutxi gora bera, holan? A ber, kanperizazioan arabera, guk hilabete bat, hilabete terdi, eta igual osagarri asko baldin baditut hori, igual bilabetera igual uzatzen ga. Ja, prozesu guztia dena bukatzeko, ja, dokumentazioak eta denak, pues igual 3 hilabetera bai. Baduzu aukerarik erakusteko dagoeneko bukatuta furgonetari? Ba, uzket pare bat, nahi badin bauzio ikusi. Bazen ikustera. Bueno, Oskar, hemen ikusten ditugu dagoeneko oheak prest. Bai. Eta behin-behinekoak dira, behin-betikoak ezin dira mugitu, zelan funtzionatzen du honek? Ba, honek berezitasun hori daukena da, kendu inditezkela. Zuk adibidez hemen goien loin dezakezu, bakarrik, edagarri edelakoz, hau bildu, eta bakarrik egin, eta hemen bizikletak eta eraman adibidez. Hau 3 loiteko, hemen 2 pertsonekin lezaketelo, da hemen beste batek, edo zuzenean aukendu. Edo 4 pertsonak ebai, zabaltzekoan. Eta bire bai, bik separatuta adibidez, behian bat, eta beste bat goien, eta alare, maleteroei trozoa ematen duzu, eta nabadin bazo bizitok erire, bai. Aukera ematen du. Plegatzeko aukera egiten duzu onuntzaka, baita bestalderuntzere, ez? Baita bestaldeare, ez da goikoak initezun modu berean, hemen... Berdin, honekin berdin. Hala, maleteroarire kapazide egile ematen zaio. Bezeroak behar duenaren arabera egin dezake modu batez o bestez. Guk azkenen honekin betetzen duna da, persona gutxintzako aukera bat emateu. Estandar moduko bat. Gero beste aukera bat izaten dare bai, olako bastakit, olako txismeik ez duna nahi, elektrikoa jarri. Obe elektriko bat, hemen azkenen obe badi, eta elektrikoa tetxura biltzen duzu,
Hau erabiltzen dut. Eta dagoeneko hemen espazio guzti eukiko zenuke libre. Baina, lehen komentatzen genuen bezala, ez? Minimo batzuk behin beteta daudela edo behar batzuk asetu ditugula, gero ja, xoxan arabera gastatu dezakegu nahi beste. Prezio modiko baten esan zen, azkenen badaukezu aukera guztitako balio duna. Gero elektrikoak asko garestiua da, kontsumoa dauke. Espazioa galtzen do. Claro, bere alde honak baditu, bere kontrak ere. Azkenen elektrikoa hori dauke, tetxun hor gordetzen da, eta ez daukezu hemengo traba hauek, ez? Baina, bueno, azkenen bilatu indar da, horregatik personalizazioan hitze askotan esan dut, da, garrantzitsuna hori da, aukera guzik ematea, aukera guzik emateko, aukera pila bat. Hau nahi baldin baduzu egin dezakegu lan, nahi baldin baduzu elektrikoa egin dezakegu ere, baina jakinda ze erabilera emango diogun eta zelako ondorioak suposatuko dituen, ez soilik sos aldetik, baizik eta gero kontsumo aldetik. Karo, zuk adibidez pentsatu pertsona batek, ez dakit, autonomia asko eskatzen dizuna, eta ez da haize egokitue, mikroondas, induzioko plaka eta gainera elektrikoa, orduan igual, akaso sistema jarri barko luke. Aitak esaten zuen, morcilla grande que pese poco, nahi dugu guztiok, ez? Nahi dugu guztiok danetik sartu, xoxa gutxikin, eta azkar, eta atzorako. Ez que gaur egun hori da, hasi nintzen garai hartan, dena zen hobetxo bat, egin hobetxo bat, komuntxo bat, horra ateratzen dena, eta jazta. Xumea, baina guain ja dena nahi du, eta orduan aukera hori ja estutzen hasi, eta orduan ja da dauna. Espazioan dauna, pisune bai limitazioa dauzkiu, ez dau nahi duen guzia. Parametro batzun barne sartu barra zara. Orduan, guk egiten duguna da, furgoneta funtzionala batin kostu handirik gabe, bai? Eta gero erresa erreparatzeko, problemarik ematen ez dizkizonak eta hori, porque hori gero ere behiratu indar da. Elektriko bat estropeatzen dima da, badakizu zer daun gero. Kartera asko iriki, xoxa ateratzeko eta haue berriz, simplea die. Eta, azkenen hori da. Nik uste, niretzako betire, hori da. Guk azkenen deposituak eta erabiltzen dituen zer, denak estandarra dira. Ni badakit kanperizadore asko berezik egiten dituela, baina zuk imaginatu egunen baten kanperizadore hori jubilatu indela. Eta depositu hau txintzaitela. Epe luzerako jasangarria den sormen bat iten duzuzuk, ez? Edo proiektu bat aurrera eramatezu. Eta guazen orain igual egon gelara. Guazen, erakutxikera. Bueno, Oskar, ikusiak nituen olako egongelak, baina igual horren zabalak eta hemen batzutan autokarabanek eramaten dute alako bestelako eserleku bat, ez? Enuen ikusia furgoneta batean. Zer dela eta, ezakit, no esaten da, distribuzio hau? Distribuzio, alde batetik familia hundiek dago eta askotan lagun kuadria egoten eta askotan elkarrekin egoteko aukera, zabalero honek eman itzen dio, azkaren konturatu bat, 2, 3, 4, 5 pertsona, eta hemen beste baiarrizko 6 pertsonantzako aukera ematen duelako. Eta guk prioridade azkenen, egun gelai ematen duelako, ez da bestengatik, ez da uegoa eta deuse, da azkenen amplitude hori sensazio. Beste furgonetan ikusi dugun bezala, adibidez, sukaldeak ez du tamaina hau, ez? Bestean luzeskagoa da. Bai, baina hau induziokoa da, hau elektrikoa da. Osea, zukeko igual ikusi dituzunak izaten dira normalen gasazkoak. Bai. Eta guk adibidez hemen, ni nahi nuna zen, litiozko bateriak eta haulako aurrerapena duen lakoz eta hori, litiozko bateriak kapazitatea badaukelako zera gutxi. Azkenen nik hemen aizego gitu ere badauket. Martxan jarri dezaket nik. Eta induzioare bai, eta gero labetxo txiki bat badaukete bai. Orduan, eta guzti hori baduzu litioak bermatzaizulako autonomia guztia. Gaur egungo bateriak ematen duen kapazitate hori izugarria da. Orduan nuen litiozko bateria txiki batekin, 100 kilo gutxio pisatu dezaken bateria batek, leheno baino bikoiztu, kapazitate bikoiztu egiten da. Komentatu duzu Bartzelonan egon duzarela. Alako ferietan edo alako elkarretaratzeak egiten dira hor furgoneta eta kanperre munduan. Zuretzako zertarako die erabilgarriak alako elkarretaratzeak edo feriak? Alde batetik nik uste hornitzaiek eta zautzeko. Niretzako garrantzitsuna da hornitzaiek ezagutzea. Ze azkenen guk erosten dugu, denda haundiri eta azkenen bere komisioak eta ematen ditue. Nik azkenen lortzen baldin badot. Hornitzaile batekin zuzenen lana egitea, hori denak, kanpoan gelditzen dira, eta merkego lortzen dut produktua, gero azkenen bezeroari, produktu berdina, prezio hobegoan emateko. Eta gero bestaldetik, ere bai,
inspirazioa ikusteko, ze idea daude, nola din merkatu ikusteko, ze material da. Claro, tendentzia, ez, esan duzu bezala, orain bidez egia da, aukera izan ez gero, vitroceramika alako bat, indukziozko bat eukitzea, edo ikusten baldin bazu azkenean, tonika edo orain merkatuak eskatzen duena hori dela zenolako eskerak dituen jendeak, hortara ohitu zaitezke ere. Oida, bai, eta gainera esaten duena, jende askok lehenagotik gasari beldur asko zion, eta esaten zinu, bai, bino ez dauki autonomiari plaka bai hartzeko, orduan ez zagoen aukerarik. Guain bai, orduan ja beste aukera bat ematen duzu, beti da aukerak ematea. Beti, nahi, ez zait gustatzen persona bateri ez esatea. Hau da, persona bat etortzen dena hau ingo duzu, eta bai, aukera hori baldin mauket, proak inda dauzket, badauket aukera hori, zergatik ez. Orduan, hori da, gure berezitasun hori da, lehenago komentatu dena, hori da, baiezkoa esatea eta egitea. Eta orduan, zergatik ez, probatu, eta funtzionatzen baldin badu, jendeari, esan, gaza ez tozuna, lasai. Beste sistema bat ere badute zuretzako. Eta jendeari ze esango zenioke kanper munduan sartu aurretik inbarko lukena. Beste saio batzuetan ere egondu gara komentatzen beste enpresa batzuekin, edo beste jendeari galdera bere indiogu. Ze gomendio emango zenioken ikusleren batek orain ez bai aukiko balu kanper munduan sartzeko, ez sartzeko, ze gomendio emango zenioke horre dudatan dagoen pertsona bati? Zer, ez da, guain za bat egiteko, furgoneta bat egiteko, eta ez daki ez zer egin. Oida. Bueno, alde batetik, nik gomendioa, nik esango nuke kanperbidera etorri, eta errestasunak emango izkizu, erakutsiko dizu irude, eta hori dena ez, baina hori propaganda hutsa. Baina nik esango nik honea da, bira, alde batetik alokatu furgoneta bat alokatu, eta erabili. Asteburu bat eta hori, ibili zuek ibiltzen zaten bezala. Egin zuek, Pirinota joaten alde batzate, Pirinotara joan erabili, zuek erabiltzen dituzuen tresnak, hau da, neoprenoak ibili barra bat erabili. Eta horren arabera, zuek ikusiko duzu zer faltako den, eta ze behar den, eta ze soberan dago, eta hori da azkenen hoberena. Osea, zuk aukera daukezu alkilatzeko, alkilatu, probatu, eta jende askok horrekin, ja dezitu ezakea izu, bera, furgoneta bat hau probatu ginen, txiki xamarra, nahi du handigoa, armairuak oso eskaxak, ez zitzaion hau sartzen, eta horrekin ja oso oinarri ona da, onera etortzeko, eta ja horrekin lanen hasteko ere guretzako asko zerxeagoa da. Ikusten da, egiten duzun hortan pasioa badagoela, ofizio hori, ofizio bihurtu duzun aldetik, nabari da, azkeneko ukitu guztietan badola mimo eta maitasun hori, eta pilo bat eskertu nahi dizut gurekin eukitako tartea, bihotz-bihotzez, zure gurpildun etxe erakustegatik, baita zure proiektua, itzalpeko lantoki hori. Beraz, eskerrik asko, bihotz-bihotzez, Oskar, eta zuei eskerrik asko entzuleok han egoteagatik zuen etxetan, eta horrengo saioan elkar ikusiko dugu. Zinez, eskerrik asko. Eskerrik asko, Wagia